Arratsaldeon, pilotazale guztiei, mentxe gaude beste urte batez, Antiboko txapelketari hasiera emango dion norgehiagokarekin, Antiboko txapelketan den 76. edizioa. Lehen partida ja gutxi gatzen da hasteko, eta nire ondoan Jon Alberdi dugu. Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon. Bueno, 76. edizioa, esan eta pentsatuz, urte asko, 76 edizio, afizionatutako txapelketa bat, historia handiko txapelketa. Bai, azkenen txapelketa mitiko bat, ezta? Uste, mundu oso jogatu nahi izaten txapelketa bat, urte osoko kalendarion duda iteztan txapelketa bat, eta zen buzkuten. Azteko, ikusiko ea ze pelotarik emango ion hasiera txapelketari, Einauldizeaga Xabier Rekalde izango ia, eta, bueno, azteko, Einauldizeaga Intza Garañorekin, eta Xabier Rekalde Oier Elortzekin, ez? Nola ikusten zu pixka partidua, nondik jun daiteken? Bueno, ni partiu bete ikusten ez da, azkenen ez da lau edien fronte honetan berrik, uste bi atzelari seguro baiet, eta, bueno, aurrenoko egunetan sarri otei dudak ez da, gazte hauek erreboteak gertu aukeben horrekin, eukitzea ditu dudak gehiagin sartu ez zaien, baina, bueno, nik uste oso bi atzelari pelotari diela eta moldauko diela. Uste, Instagaraino jokatu gula partidon bat hemen, baina Oier Elortzena seguro bere lehen urtea izango ala, gaina juvenil lehenengo urtekua, txapelketa guztiko gazteena. Egia esan, mutil bat, baindik egiteko dagona, baina bai ezkerra da, ez? Pelotari ezkerra, atzelaria, hoxe bai pilotatzaleari, destakatu iteko, ez? Bai, hemen ezkerra izatea ia bentajatzen esan nuntala, ez da, azkenen errebotek eta ekartzeko, besagaiko postura hori ondo menderatzeu, baina, ez da ezker huts bat, ez da, Oier ikusi izan dut txapelketa gehiotan, eskubi ere oso ondo libratzea, eta nik uste fronteontako atzelari egokia izaleikela. Hauxe, bere aurrelaria Xabier Rekalde izango dugu, eta bi bizkaitar, eta, gero Xabier Rekalde eta Einauldizeaga justo larun bat gauean jokatu zuten aurkan, buruz-buruzko partidu bat amezketan, eta Lizeaga dira zen garaio, uste dut 35, baina final aurrekoa zen, osea, bai gogotxu bengo ia, biak Rekalde behintzat ez, bere rebantxa hartzeko, ez? Bi pelotari oso joku handiko diezta, eta gaina bariedade handi hauke bere egin jokun. Pelota postura guztitatik moitzeko kapaz die, behaiek movimentu handi sartzei pelotai, velozie handi, gero, igual beste behaien maiak aurrari batzu baino galtzai esio die, baina ustez, maia ontako aurrelaritan joku gehien txon aukenetako badiela. Eta gero, esatezuna, ez? Erasotzeko ebai, desente... Nahi du, jarraituko dugu, hauxe, hemen ikuste dituzue lehenengo partidoko, hauxe uste ja, ongi, ez? Hauxe, esaten eginean, Lizeaga eta Rekalden arten, bi pelotari bai oso erasokorrez, eta biak bai ezkerrarekin, ez? Min asko egiten dutenak, eta bai ikusiko dugu, hemen, ez? Azkenen zabalea botatzen dian pelota horiek, hemen Antibon asko, ez? Irabazen da. Bai, fronte honetan askotan gaztek eta garrantzik utxi ematei, pentsatzen frontoi zabalxegoa dela, eta emateu aurren inbarralo tanto, baina aurrelarin kolpe askotan errebote asko gerturatzeu pelota, eta miniteko pelotazo izatei, gaina bi aurrelari hauek pelota oso ondo luzatzeu, eta nik uste atzen bi atzelarik asko iztutzeko gaitasun hauke bela, igual aurren erotu beharren. Ointxe sartuko ja lau pelotarik, ikusiko dugu zeinek ateako 76. edizio honetako lehen sakea, bai Lizeagak, edo bai Rekaldek, eta, mentxe doaz lau pilotariak, eta Inigo Bianaren aurkezpena ere entzungo dugu.
giro beharra daukagu, armaia berri, eta bueno, espero dugu hurrengo 9 jaialditan disfrutatzea pelotaz. Eta bueno, ja aurkeztu dizkizuet hemen prest dauzkagun 4 pelotariak, Erik eta Bi, Espainia, gaur arratsaldean gurekin izango ditugun bi Mundarro klubekoa, 19 urte ditu, bera da, Einaut Lizeaga, txalo bero bat beretzat. Eta bere atzelaria izango dana, gorriz arituko dana baita ere, Lekunberrikoa da, Buruzgaineko Ultzama klubekoa, 19 urte ditu, bera da, Intza Garaño, txalo bero bat beretzat. Eta beren aurkariak, urdinez zaituko dienak, aurrelariak 20 urte ditu, Dimakoa da, Txumuluxueta klubekoa, bera da, Xavier Rekalde. Txalo bero handi bat. Bere atzelaria, Zaratamokoa, Upomendi klubekoa, 17 urte ditu, bera da, Oier Elorz. Este txalo bero handi bat. Zorteon, lau pelotariei. Eginda, epaiak bai aurkeztu ditugu, eta hoxe, txapa airera, eta lehenengo sakia, edizio honetako lehenengo sakia, Xavier Rekalde bateko sakia pilotari bikote urdina bintzat, eta bueno, bai, zait nola ikustezune bai frontoia urratxaka bai sakia garrantzitsua izatea ez, erasoko jokatzea bai hemen oso garrantzitsua izatea, eta bueno, lehenengo sakia izitzea ez, garrantzitsua ez, Bai, azkenen, bueno, oain gazteagun eta igual oain ez dauke hainbeste joera, baina gero ikustea senior mailan da, iazake guztik erdira zabala, eta zeila azkenen hemen bilatzea erreboteko zabalaldeko pareta hori, gehiago komplikatzea beti bezainako eta toki gutxio, justu xofotare, ezkerparetan apoio ez dauke be. Baina, bueno, ikusiko dugu ze joera atatzen bi aurrari saken. Hauxe, esan bezala, lehenengo sakia Dimako Xavier Rekalde bateako du. Pilota botatzen, eta hasiera eman dio aurtengo dizeari, eutxi zaten Baina guztiak, ezkerrek jarri antxar dira. Eta nasi, eutxu garaino, akal esartu da jokuman. Hendi gautzen kantua. Hortze dut. Pilotan, jarruta esartu da berriz errekalde. Eta honaz, guztia bat, Hementxe ikusi dugu bi atzelariak, ez, segurtasun hori sartu nahian, eta bi aurrelariak ia lautikan, ez, sartu nahian, ez. Bai bi atzelarik oso ondo hasi die, bi frontizen pelota ikutuz, eta baina ondo gozatzen, nik dutzen aurreneko sakean ez duela bateaz natu Rekaldek, porte honetan naiz da bi faltain merezi du bosterte bilatzea, gero handik pelota hona etortzea, edo tanto hona etortzea, eta baina arte bizake mosta marrota ditu. Arrainako Rekaldena, bain pizkat hori ez, erdira, baina, bueno, erdia bukatzeko ez, etorri zaio. Bai, uste tintzatuzke bizkiak entzeko pelota batzula, baina saketan iruditzetek motxegi aidala. Azkenen luze atatuzunen falta bat, bi falta izaleke, baina zuk bostan, ingurun bosta pasatxo iten bazu botea, pelota oso zona etortza, hurrengo errebotea sartu pelota etortza gehienetan. Golea Lizeagak, antxo sartzeko, Militarra, zertuan, eta
Errekaldekin dako jokaldi berdinekin, azpiarrakoak egin du Gorrien lehenengo tantua eta pelota Herriñakin jarraituko dute. Bai, pelota oso egoki edituzek ez da. Bueno, pelotazo oso non bat jogo beharra erregota sartzeko, bestela erregotetik guain arte urrutu samar da biltz, eta jogatzeko pelota edituzek. Hoxe, Inauldi Zegaren lehenengo sakea. Zerran Errekalde, keinua Garañori, dio zatu, botera itxengo dio, botera zuetik, beste Iñaki batxokoa, bilatzea eta bigarren alditzea. Bai, oso brillante hasia, bi paradak, harrapatzek ez honak izan dira, eta gaine honek zailtasune bat zauken, elortzen pixka besarengo postura jo du, frontisen beti eroitzeko joera duke horrek, eta alare bikainu du. Eta horitzea, zabaldu, luze, eskubiz, eutxio ere. Botera jarri, ekaldi sartuko da autoretik, keinua, gaineko batzek, Ea Lizea bazkerrez. Sobra luze, Lizea lor, Zerne. Eta honek luzatu orain, seitikan Garaño, sendo. Ea kontxerdian. Garaño berriz. Sartu Errekalde, Lize. Eta bilatu nahian. Eta ongi egiten du ez, azken Errekalde jokaldi hori, beti ezkerra idez horiak eta Lizeaga ez, defentsa lanetan posta egizari ez. Bai, gaitasune bi aurrelari hauek badu asko arriskatu da bere kontrari asko behartzeko ikusi da, etzun pelota bate komodoa, iruterdi lautik hartu pelota, talare velozia handi jarri, zabalen. Beste jokaldi... Olea Zaraino. Ezkerrez jarriko aurriro. Garaño goleaz. Juntza jo. Eta laugarrena. Errekalde eta elortzen zat. Eta hori izan. Ikustena da aurrelari jotzeuen veloziade geixion ateatzea dela pelotazo hori. Eta behin aurkari atzelariri minitego gai diela. Errekaldeen sakea. Notuan. Garaño. Gora. Ezkertaretan. Gora. Baina ipatzekoa, hasieran esan duzuna ez? Azkenen bi atzelariei ikuste zaie bi eskutatik ondo ateatzen zaiela pelota ez? Bai, ez dauke, bi aurrelari daukeen abiadura hori, eta, adinez gazte goxoa, lort behintzat. Baina ikustea segurtasun bat emateguela oso zendo jogatzen bi atzelari dela, eta bakizula, lau duin behar duzula zure atzelariri, baina ez daukezula zoratu beharrik. Zera Errekalde, Garaño, azkeneko tantotan urdina gominatzen. Lortzek moztu, eutxu Lizeagak. Errekalde, mozketa bat, Lizeaga sartu. Ea lortz. Mozketa, bintartera, Errintzon Garaño. Sartu Errekalde. Atzera Lizeaga. Solano. Ea Lizeaga gominatera, bolea, Lizia, bostezan Errekalde. Garaño. Hortxa Garaño. Antolatu eman bi atzelariak. Lizeaga sartu, bolea Lizia. Euskara zabaldu Errekaldek. Hortxe da. Lizeaga engantxoa. Eraman. Ea Garaño. Ongi alturaz. Elor. Tanto Lizea hau. Ea Errekalde kontxardin. Inatua. Eraman. Atzera. Eutxi Garaño. Ea Lortz. Bipareta. Eta kanpora. Bai, kanpoa juntzaio bipareta hori, baina ez da betzar esatik oso ondo botatako azan aukera hona zauken. Ikustea, oso nahi da gazte izan, ideak oso argi dauzkela. Eta ez da, pelota jotzea, erre jotzen, bintartea, bipareta, atzetik ontzeko besai jotzeio airea kentze aldea. Eta uste, oso buru asko nahi dala pelotan elortka oso gazte izateko. Garaño, ezatu du. Ekua naka elortze eta eraman, Lizeaga goleaz, zabaldu. Eraman Errekalde. Beste golea bat. Bazatzen, Lizeaga, moztu elortze. Eraman Garaño. Txoko luze. Ea Lortz. Atzera. Ea intzak, zeitukan.
Rekalde. Guztiz gozatu. Luzeak txokora luze. Eta tanto. Hirugarrena du. Egin da. Lau tanto eta 3 beriak izan dira. Eta biezkerrez. Eta bain beste hau luze jotakoa. Eta hortxe ez. Azkenen partida politia ez. Bai, oso partida hona ez da. Uste Rekalde lehen gantxo luze horregin minitu bezala saiatu dela, oa ingon ez du esku nahin beste sartu eta Lizea aukera eukidunen aprobetxatu du. Hortxe, Jonek eskatzen zuen sake de mota bat, eta bideote eta hauxe ez, Antiguon egin daiteke jokaldi perfektu bat, egin duen Lizea. Bai, Lizea gordea oain arte bi irusake luzea teitu eta hurrengo pelota bi terdi irun aukero gauki du helene, hola atea duen saken aukera oso ona etorri zaio, gero tanto beste egin du baina dominioa eman du tantona, eta uste hoi bilatu beharreko gauz fronteotan gazte askok aurreneko alditako du etortzeila eta bueno, jugoi ikasten. Bosna marka joan, elorte eman, Lizea bizi da. Moztu, eutxu Rekalde. Guztiz gozatu, eta lortz. Sartuko horrize. Soaltu batea zaio, Rekalde. Saldo egin da hor. Eta Rekalde ez du barkatu. Hortxe ikusi du beste jokaldi bat ez txokoan egiteko, baina... Bai, uste ez dula gaizki bota, Euskal luze xamar nahi zuen txoka, baina ezkerpareta ikutu dio eta gero beha barrun gelditu da. Beste baten bat igual kruzatu ingo zan aurren da behana salbatu gozu, baina usteet Rekaldek zule ikusune oso dutagula. 6 eta 5, etxera Xabi, Rekalden sakea, era monintzak, urtatzeko pilota, Rekalde bera joko, airez galaino, beste bat, Rekaldek, atzera goa, rebotean sartu, era man galaino. Ea Rekalde, bai muztu, hortxe galaino. Zendo atzelai nafarra. Ireki, luze gaina, eutxi. Rekalde, txokan luze, izan mugitu nahian. Gantxu beste aukera bat, gantxua, eta haze tanto ikusi egin. Oso ona, Rekaldek oso ondo moitu, baino elortek alea jo du pelotazo hortan bikaina izan da, eta ikustea pelotazo guztik zentzu batei jotzeitula, eta mina handi egiten. 7 eta 5, etxe da Dimako horrelaia. Lizea gazotu manoz, bera! Tartea hartu dute urdinek, ez, gorriak berriro etorri, eta bain 3 tantuko tartea, baina ikusten da ez, urdinak tantotan dominio handiago izate dutela, ez? Bai, nik uste pixkat akaso intzak beste kuadro erdi bat pixka geixo luzatu saiatu bergo oso segurua da errebota ekarri du, besagintenak ekarri ditu. Baina kuadro erdi bat luzatuko aldu nik uste, geixo, konfiantza geixokin pasatu ingo lukela Rekalde eta tanton dinamika aldatu ingo luzatuko. Hortxe garaino, 6-tik. Rekalde, atzeratu berriro. Zabalduta. Kintzak. Atzeratu, bizi. Zendo garaino. Gantxoz, Rekalde. Eta Lizeagak ez zin. Bosgarren egin dakoa du Rekalde. Bat bera galdu gabe. Lizeaga lau egin dako eta 2 galdutako. Garaino 2 galdutako eta Elortzek galdutako bakarra. Eixe dira, 9 eta 5ean ditugun datua joan. Bai, oain arteko ez zien oso zaiezien ez defenditzeko, baina hau ikutzea eta jatu da bezala, altxatzeko modukoa zula. 10 eta 5, eta batzutan ez, agian Inaldizeaga batzutan partidatik ebai ateratzeko arrisko izaten du ez, eta ezakitu hain ze puntutan dagoen partida. Bueno, atzelari pelota ematetzaion honek uste oso azkar duteala, azkenen ez dakitzen bat minutu zen, baina oso azkar dihoa partiu eta idie pelotan ez da pelotan ez dela, baina oin 2 hiru faio dituzu eta berez kontrario urrutik uste dituzu. 11 eta 5 gau, eta Rekalde berrio pilota eskun. Akaso bai iruditzen zait gorren aldetik, oaino, tanto balenago partiuek gelditzeko gara izala. Atera du. Eutxi, intzak. Ezkerrezkarri kantxa ardin, galdia.
Ermeintza. Ea lortz, eskubiz. Lizeaga gole da. Galde, ireki. Lizeagak bizi. Ea garaino guztetik. Bai, gozatu. Errebotera. Ez sartu, baina. Ongi lortz. Golea txukera. Eta jokaldi egin nahi, rekalde. Baina txapazpira juntzaio, baina tanto bateaz gero kontre guzti etxatuko mintu, naiz? Bai, jokaldi gaina ikusiak koordinatuta iatu ala hankak ondo zabalduta, gero bera juntzaio, baina, bueno, beti jokaldi zaiedak gola iristezaren, baina ikusi da ez da botatzeatik bota koordinatuta iatu da, eta... Hasi eta maika, txortuan, Bipare eta rekalde, eutxu, Lizeaga. Ireki, eta ez dio guzti izan deman, ez? Amabi eta seikua elortzek lortu duen lehendabiziko tantua. Bai, ezkerrakin beti, Bipare eta horre beti hartu zabaleagoko efektoa. Nik uste Lizeak igual behar botea jo beharreko zala azkenen garaino igurruti gatu zaio, bostentzion. Eta badijo azkenen partidu, piskat nik uste baduela gelditzeko garaia. Ireki Lizeagak, Rekalek, ea garaino, ezkerro ezkarri dagoen txarren. Elortz, gora juntza jo. Eta zazpiarena, gorrientzat. Azkenen hemen ebai dana aldatu egiten da, frontoi txikiagoa, ebai esan dezuna ez, azkenen atzelariari ezin zaiola pelota eman, dana oso azkar doa eta iaia beste kirol bat, ez? Bai, azkenen neurrik bakigu desberdina hiela, baina atzelarik di pelota ez emate horrek iruditzait eskatzea izuela momentu guztin konzentratuta egotea, bestela irutanto iteizkizue, ustezun hain askot lehenago. Ea ondo jortzerik. Ea garaino, nakostatu, oso atzera jarri, baino gora. Earki eman dio, ez? Bai, pelotaz horret zaugen aitzaki, uste pelotare bizixegoa atea duen hori pinuta bizixegoa dela. Eta, bueno, lehenko pelotakin segitza erabaki errekaldek eta bauk ezentzua. Azkenen, kotxea bidea pelote guztien, da... Bai, bez? Gorriek ateatako pelota izan da. Ez, ustez, elortze lehen da biziko pelota eskatu diola, eta gero duda indula behazan ero ez. Amairu dezazti. Eta horrekalde, luze. Gaino leku gabe, gora. Bizkanaka, bizkaitarrak tartea anteatzen, daia 14 eta 7koa garrantzitsua. Esan honen lehen gozak edula lauter ditiatzea bote induna Rekaldek eta gaina ematen abiadurakin bilatuko aldu pasako raia, hainbeste bilatu gara uste minimo lugela. Zizak edat. Zizak garaino. Lortze, gozatzeko pelota. Bai, gozatu ere. Boleaz garaino. Ea Rekalde. Justo, paretarekin itera da. Atzera lortu, gozatzen, kanto honetan. Eutxo garaino. Atzera berriz ere. Nire asko egiten da hor. Ea Rekalde, ezkerrez. Zerkoan bizi, hartu zanuntza. Elor, ez gozatu. Era monitzaga. Bolea sartu da Rekalde. Berriz ere sartuko da, biparetan. Ea, Bikaina kruzon klaseko pantoa. Lizega altura eman da pasatzen saiatua eta alare ezker sota emano bi pareta, hoi ez da ikasten horrein jaioetan. 6 egindako, dazka Rekaldek, bakarra galdua. Dute, saki, Lizega boleaz, eskubiz, beste bolea bat, Lizega. Baina aukera, atzeratu, eta Elortzek ezin. Zaian pixkanaka hori behar dute gorriek ez, Elortz leku hortan euki ez, azkenen defenditzen. Bai, nik uste igual lehineotek unberrukla pauso bat atzea, eta behar saiatu pelotazo luze batzuk gotzen, azkenen kapazia bakiuk baukela. Naiz da aurren velozia hundi emateion, bote atatakon uste erregote asko gerturatuko lugela, eta nik uste bilatu beharreko pelotazoa dula. Atera duzea, zeko marra pasa eta
Sake latza, jaia errobotera. Bai, esate una beti sake luzek hemen uste jungo hielagaztek txapelketa ikusi alaba luzatatzeuen mina hundi, eta bela azkenen horrek bosten indu, ondi beste kuadro erdi bate badao, da alare errebote zartu zailo pelota. Behatzi eta maus. Paretarekin, lortz, eutxi, izagak guzti, araño, ondo ezkera. Leku gabe lortzek. Eaintza, ezkerrez. Kali sartu ba, zeratu, araño goleaz. Ezatzeko pilota. Atzera rekalde, paretarekin, eutxintzak, zabalean, luze, eutxoren, ea lortz. Eta hor Lizeaga jokalde egin nahi, bizizetorren pelota ez, da azkenen txokuan noin hor konfiantza daka ez, baina azkenen pilotaka honek ez. Bai, akaso presakan, antxa, hoen diken, nik esan detena iruditzen zait pauso bat igual atzea eman, da behar saiatu berrukela erritmo aldatzen botea pelota luzatuz. Azkenen rekalde bi ez, ikusten egia hoxe eskubiakin jartzen dela ez, atzera jokatu nahian, eta hoxe ez, Lizeagak agian hortxe barko dute ez, eta baina guain markadorea horrela ikusita Bai, beti markadorea atzen da honen tantok azkarxo nahi itzatituzuin, da hor igual, presa batzukin biru pelota galdu ditu, ez zait iruditzen partiu txarra iten nahi danik, baina igual, rekalde gutxixo galtzen nahi da, atzen elortzek kuadro erdi bat geixo jotzeu, zantoako aukera geixo da sortzen da hortik joa partidua. Lehenengo aliz gehatu dute partidua, 16 eta 9-akin. Eta hoxe, urdinek ateatako pelota, rekaldek eskuan duia da. Bai, uste aurreko tanto gorrin azkeneko pelotari segitzera erako dela. Hortxe edo timako aurrela ia. Lizeaga Sotamanoz. Eaintza. Zatu du. Arrotera doa, baino, aidez, ikini du. Elortzek, azeratu berriz ere. Errekalde sartu. Eta Lizeaga pilota gendu. Berriro sartu da. Eta bainiriki. Lizeaga moztu. Eta gora juntza dio rekalderi. Bai, ez da bezer esatek, gerri ondo sartu jo, beso ondo luzatu, hankak ondo jarri ditu, pixka uste baino altura gehiago eman dio, eta luze juntza dio. Baina oaingo nibitu zait bai Liza esake hona atea, aurreko pelotazo hona utzi garaino, ja errebote aldea sartu pelota, uste joko hori, joko nazio hori baino gehiago komeni zaiela gorriri. Sake Lizeagak, Antxua, eraman rekalderi. Ea garaino. Lortz, otorritik ireki. Garaino keutxi rekalde sartuko da jokuan, otorritikan botez. Ea garaino. Rekalde, Antxo Lizea. Eta Lizeagak ezkerrez. Eta ikuste hor arazoa ditula ez, atzera juteko garaia dunien ez, hor defentsalan horietan. Bai, hasieratik saiatu errakalde, baten indio gero, bueltan txogotitxogo sartu, baina bestela gantxo luze egin, asko aida mintzen. Zaitu, sake luzea, luzegia, errakaldeena, baina, ondo inda ez, hori bilatu behar da ez. Bai, nik uste baiet, hau nahiko margen desenteatik ontzaio luze, baina nik uste badiela gai, hau gala aurreneko partiu da eta xen eurri hartzea igual kostako zaie, baina bestela oain Lizak behitu bosten boteain eta alare erregote ondoen nio. Luze, Erne elo. Ea garaino, ezkerrez. Pelotean, bidatzela. Rekalde. Garaino, zeitik. Zelariari utzi pilota. Zera sartu da jokuan. Luze, bain berak. Goleak. Atzera luze. Ezkerra idez, garaino. Atzera rekalde bizi doa. Ea rekalde. Atzera berriz ere. Era, man. Beste aukera bat. Eta
gora juntzaio, Errekalderi, eta goian geratu da pelota, ez? Bai, baina iruditzen oso ondo jogatu da Errekalde tanto oso zentzu askoekin. Hor dago, Ba, bueno, ezkerpareta juntzaio gora, baina hor gai da beste lau bost jotzeko errebote ingurura, eta hortik ez zaio ezer txarri etorriko. Hortxe ikuste zuen pelota nun geratuan, eta gorri, nola ez, pelota horrekin jarraitu nahi dute. Da ere ondo etortzen da, ize pixkot hartzeko, ez? Ratutxo hauek. Bai, azkeneko tantotan uste bi parejak aizela pelota horrekin, eta uste duain artea eta duen bizina izango zala. Azkenen jau erreotea gehiago gerturatzen aizien. Eta bueno, Lizak bai, pelota horrekin jogatu nahi eta... Hortxe bai ikusten nahi gara. Hortxe pixkat hartzen bai lau pilotariak. Ea ze egiten duten azkenen. Nola hartu eta zer egin. Eta zail iruditzen zait pelota hartzea, aurreago sartu da, eta gero irrista funda hartzea, eta ez dakit hor ateatzeko tokik eukiko ez baita bertatik sartu. Egia esan, Jon, ez nun pentsatuko, hau komentatzen nengo inanik ez, narradore eta komentarista, ea pelota nola hartu, eta oain azkenean eskailerakin, hau, bai gertatzen ja frontoian, gauza hauek, eta... Bai, inun baino gehiago hemen, egon behar du hortako preparatuta hemen, arrisku asko dago, ezkerparetan goran fronti zen, eta ikustea ez da lehenengo aldi eta prepauta dela. Ikusiko egoea zein jokoan, danak itxo egiten. Eta... Hauxe. Ikusten egia ja... Zendia bai txaloan. Hemen ikusten izate. Nola hartu duten pelota azkenean. Ez dakitena da, hor 6. kuadro gainen beste pelota bat bada, ez dakit hori da, neo beste batik atiatutako da, baina bat nik 6. kuadro gainen ikustet. Bueno, emateu etxi dutela, eta azkenen, minutu batzuk geldi, beste pelota bat ateatzeko azkenen, Jon. Bai, gorri igual eskertuko ez da, ja partio bat igual pixak gelditzek igual kaltek ez dingo, eta... Ez dakit, lehen ibilitako pelota teuden, berri badan. Oso da, Hortxe da Lizea. Errekalde. Errekalde zeraman. Jokalde egin nahian, eskater hori. Garaino zeiti. Ea elo. Eta garama. Ikuste Jon pelota hau ez dutela atera, Berria izan da bai. Eskat bote altu xeo hauken pelota da. Da nik uste berdinik izan neko hula bai, Errekaldek. 18 eta 12 eta gauxe ez ikusten nahi gazuloa Lizeaga ekin behintzat. Hortxe ez, zabalean defentsa lan horietan ez. Bai, pixkat defentsak kostatzen nahi zaio. Ez da azkenen beste frontuita oituta zede pelota asko etortzea eta igual pixkat bezagai montatuta pelota jotzea. Eta hemen azken ez du bilatu erdezu pelota eta oia izaio pixkat kostatzen. Oaine barrun gehatu zaio. Pentsatzunen zabalea jongo zala gorputzea etorri zaio eta... 19 eta 12. Hortxe da Errekalde. Zelariari utzi, egan garainoz. Errekalde. Inakoa, ezainona, atzeaga, Lizeaga. Eutxe lortu. Ia garaino. Errekalde sartu. Ea lortze. Bostetik. Eta motze batu, baina, konpondu da. Lizeaga goleaz, ez du gozatu hain Iretik. Eutxe. Ia bier. Ezkerrez beharko garaino. Litzea.
Ipareta. Eutxilizeak. Berrizeleko berdineko ordutzea sartu zaio pelota. Ezkerra ere, garaino. Errekalde, txotxa bilatu nahian. Atzera lizea. Eutxi lortzek. Tainako berri eta beta. Bera. Piska desesperoan. Eta hoxe ez. Zakit jo nola guztezun taktikoki ez. Dakan botere horrekin. Agian esaten genuen alen ez. Azkenen elor piskal bilatu. Baina oso azkar ju nahi du ez. Oain oso azkar nahi du tanto, eta oain ja uste, etxipenak hartuta oso presak ari dela. Eta, diferentzie igual barrekalde da markatzen, pixkat velozie gehiago auke, beste baino, harritutan elortzen bateu 30 partiu jogatu ditula fronte honetan. Pelota zabaldu, bipareta, bezagain atzetik, ona daukenen bagi erreboteak gerturatu behar dula, join behar dula, eta emateu, veterano bat emateu. Regalde. Garaino, ezkerrez. Lortzi ditzi dira, eta zoea rajo. Garaino que sin txapara juntza jo. Este galdutako bat. Garaino. Hogeita bat eta 12. Errekaldek azkeneko sake egingo du. Txalo artean. Atera dut imorra. Ipareta. Azit, kantoa egin duen. Rekaldek. Eta Jon, 22 eta 12. Urdinak atera dute partidua. Bai, eta gaine uste oso partidu ona jokau duela. Rekaldek erritmoa aldatzen maila honetan, argi dago. Baina, elortzek eraguzti sendotasune, behakin atzelari oso bat, oso gazte izanatik responsabilia emateko atzelari alaz, aldi oso pelota asko jotzen utzi, eskubira etorri nien ez du pelota bat galdu, bezagain sartu, bipareta pelota moitu, ona utzitakon gozatu, eta nik uste pareja honek, gaur ikustia bezala estabilidea handi emateuna elortzek eta Rekalden erritmo aldaketakin, txapeleta honetan zer esan handi eman dezaketela. Eta hoi, azkenean Rekaldek bagenekin zerta etortzen jokatzia, baina esan dezuna lehen bai. Elortzek bere lehen partidua izateko hemen, noendik 17 urte eta veterano bat emateko. Bai, jakin du pelotazo guzti jo ditu pentsatuta zegin nahi zu pelotazo bagoitzen zabaldu ditu, iparta jodu. Da gero, uste aurren hartu nene igual, garaino haino gehiago zaiatu da pelota urrutiratzen. Igual, Rekalden laguntzare, inaldutzen baino gehiago izan da gaur. Diferentzi markatiko Rekalde, baino elortzen partidu da marreko izan da. Eta bai, elkarrizkek. Euskal Sagarroa, Ibilo Zumurieta. Eunda bat. 101. Bat, 0 bat. Eta hirugarrena Mikel Adarriko Txuleta eta Kalanje Sagarroa. Eta zenbat diaga, 50 bat. Número es 41, lau bat. Hau dugu sariun hemen hirugarren sariuna. Gero pasa sarreratik pasa lehen. Saria berriutenan pasa sarreratik. Los que tenéis el premio, pasa por la beti giro oso nagoten da eta egi izan posgarri da holango frontoietan jokatzea.
Bueno, partidu askokin zabiltza azken aldin, baina bai Antibora etortzea bai berezia, ez? Gaina beste kirol bat guztiz emateko, ez? Bai, hori da, desberdina da, ez? Kantxaren dimentsioa zabalera eta luzera desberdina direlako, eta esan dozu moduen partidu askokin gabiz, baina eskuak eta ongi dauzkat, orduan hau da aprobetxatzen, hau da pelota jokatzea da gehien gustatzen zaiguna eta poziko lan. Ikusi dugu, bueno, Jon Alberdiak bai komentarista lanetan, eta beha esatezun, sake luzeak, ez? Egitea hemen min asko egiten dela, ez? Ikusi dugu hasieran pixkat motz atea dituzula, baina gero hasizeala pixkat bai luze, ez? Ateatzen. Hori da, saiatu naz ikusi dut partidu batzuk eta aurreko urtekoak eta hori, eta ikusi dut zelan sake luzeekin mina egiten den, alan dabe bat luze egin dut, eta hor bildurra apurrot betorri eta esan dut, bueno, hobeto apurret sartzean manoa sakea, baina, bueno, orokorrean pozik. Bueno, partido politia indituzu, egia esan egindako desente, baina bai, harritua gautzi gaituena, bai, zure atzelaria Oierre lortzek, bain juvenil lehen urtekoa, bain bigarren urtera pasakoana, eta ematezun veterano bat hemen, ez? Bai, hori, ikusten da, zelango ezkerra eta egizan oso ondo jokatzen da, eskumagaz be ondo moldatzen da, hor ikusi dezelan, sake gaizto batzuk beraman dauzan, eta nahiz da gazte izan oso ondo aritu da eta egizan oso posi beragaz jokatzeko. Xabi, zorionak eta hurrengo arte. Eskerrik asko, bai.
bad girls, make them say wow, wow, wow. Bad girls, make them say wow, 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 wow. Make them say wow, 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 wow. Make them say.
Aia bi bikoteak prestatzen, biharren partido hau hasteko, alde batetik Julen Alberdi eta Antxona Apezitxea, eta bestetik Oier Ormaetxe eta Unas Landa Jon. Bai, lehenengo partidun esan dizut, enula favorito ikusten da, hemen gorri ikustitu favorito, baina ez gaurko partidu irazteo favorito, txapeleako nik kalendario bat zenen lehenengo begia Alberdi eta Apezitxean akuntziten, iruditzen delako, kontrario gondo jogatu ezko irabaziko, baina behien desastreik ez espero. Behiek partidu guztita jogatuko behana, batzutan oso ondo eta bestean bikain. Eta bitanto itea behiei hemen asko jogatu beharko eta biteko. Baina, bueno, bat pareja bat balen potentzial izugarrikoa urdine di, ezta? Azkenen Unai Landak nahiz ematen igual frontoia hundi bateo egokio ala lehenko urten txapela iraztun gazte mailan. Eta, bueno, Ormaetxek aurten elite mailan, irakusten nahi da joku izugarri aukela. Eta, zer ikusten. Bai, da, hoxe, Unas Landa aurreko urten promesa mailako atzelari txapelduna, baina eta Apezitxeakin batea. Eta Antxona Apezitxea, nagusien mailan azken urtetako atzelari txapelduna, ez? Orduan esan daiteke, bere frontoia dula, hau. Eta bueno, Julen Alberdirekin, bai, bikote sendoa esan genezake, ez duna oparituko, eta egia esan Julenek aurren bai asko egin dezakena, ez? Bai, Julen oso pelotari da, oso pelotari oso ondo ulertuk zeu hemengo jokoa, bueno, ez dauke beste batzukoen kapazitatea errebote bat bi hiru sartzeko, baina behana bakigu ondo gaula, eta Antxon lehen jardun dugu esaten rekalde igual zaki alduzte bateako alu, edo beste zerbait, Antxoni ustez ez daula esplikazio eman beharrik, ez da, jabeak bakila hemen nola jogatu behar dan perfekzioki, eta aurten ez euruna oso txapelketa honaiteko prepatute etorri gala. Bai, nahi Antxonek gogorazten hau, atzelaritan da, ebai, zure garaian ebai, hemen jogatzen zen unen eta zan Jon Erasun, ez? Azkenen hemen Jon Erasuni irabaztea, ebai zan, ez? Latza izatezan da, ebai, berdina gertatzea Apezitxeakin, ez? Bai, harreman oso handia okeu, ni Jon Erasun, Beñat urretare bai, eta beti esate jo Beñatek, Erasunek galduzun partiu bakarra Urreta Bizkaia Garmendia. Bakarra galduzun Antibon, Urreta Bizkaia Garmendia. Oetabio, oetabio eta bat. Eta beti esate jo Urretak. Galdueken partiu bakarra nirei galduan. Ez da gizten bat txapelketa jogatu zidun lau, bost, ez da gizten partiu bakarra galdu batzun dena esan da. Eta gero urdinen aldetik, hoxe ez, Unas Landa, ebai urte zaila darama, ez, eskutatik ebai ez oso ondo azken aldin, eta bueno, ikusiko dago, ez, hemen azkenen frontoi desberdina, baina bai esku, azkenen hemen pelotari join bartzaio, ez. Bai, hemen oaindik eta ia oso peligrosoa esku justu benetortza, iruditzen zaizu, aztezea pixka bultzaka, bat uste baino gehiago heltzi duzu, gora, urrengo ez dezuk ospatzen, bera, eta zaila, gaine pareja honek bakigu askota joaziko hiela. Baina, bueno, lehenko urten erakutsitzun fronti honetan, nik uste sorpresa izan zara lehenko urtenkoa, eta aurten zeba ez. Bai, espero dezagun eskuak errespetatzea, eta hoxe, bai, erakutsitzun ez, azkenen airez, guatzen naiz ezkerra airez, nola jartzen zen hor kantxa erdin, da dana, ezkerra airez sartu eta gaurre bai. Bai, eta pelota pixka bada, inor baino errezu sartu gau errebotea, eta ez du errebotea juistuta joko soberan. Orduan, bueno, ikusiko, nik uste dala pelotari bat oaindik ingabe da hona azkenen, gaur egungo politika profesional bidene bakigu oso gazte debutatzea dela. Eta nik uste Unas Landak oain jogatzen baino askoz gehiago jogatuko lagu eta 34 urteekin. Iruditzen zait pelotari izugarri izaleikela, baina bakigu gaur egun denbora gutxi ematu eta behak nik uste denbora bat behar dula, bueno, pelotari guztiek ez du, meretzi 20 urteekin destakatzen, eta nik uste behan gorbutze, behan luzera, behan beso luzeroi koordinatzeko eta beste batzu baino urte gehiago berditula. Serituan aurkezpenera jungo geha, eta bitartean tabernei eskerrak emango dizkio, eta horrengo bedia, Jose Mari Taberna, Platero, Bodegon Antibo, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara,
Olillos, Luis, Aspaldiko, Urgain, Aratz, Bentaberri eta Zarika. Eskerrik asko guztiei eta oantxe Inigo Bianaren eskutik lau pilotarien aurkezpenak entzungo ditugu. Bueno, ja, progreska mailan irabazi dute Ekarate eta Lurtzek eta orain elite mailako partida, haue ligaxkakoa. Eta bueno, hemen dauzkegu lau pelotariak prest jokatzeko partidua, aurkeztuko izkizue, lehen da Aurre zaituko dira. Aurrelaria Zizurgilgoa, Aurrera Tolosa klubekoa, 23 urte ditu. Bera da Julen Alberdi, txalo bero bat beretzako. Bere atzelaria Goizuetakoa, Umoreona klubekoa, berak ere 23 urte ditu. Eta bera da Antxon Apezetxea, beste txalo bero bat beretzat. eta aurrera zaituko dienak aurrelaria Lezamakoa, Lezamako pelota klubekoa, berak gaur egiten ditu 22 urte, gaur egiten ditu txalo bero bat beretzako, bera da Oier Ormaetxe. Eta bere atzelaria Oiartzungoa, Oiarpe klubekoa, 19 urte ditu, bera da Unax Landa. Hortxe entzun dituzue aurkezpenak eta Oier Ormaetxeren urtemuga eta hoxe, favoritoen aurka partidu erabaztea, Eion opari jarra izango zen. Bai, hori ino ez egingo, beak inberko jo bere euro opari hori, baina bai, bueno, lan ona iteko aukera guzti baduzkeela. 22 urte gaurkoan Oier Ormaetxek eta Julen Alberdik emango jo hasiera pelota partidari eta prest lau pilotariak, Antxon Apezetxea urari azken tragoa ematen. Bai, Julen galdetzenean nondik norakoa dan sakia. Bai, urte bete bat izango jogatu ez dula eta... Haixe, Antxonek pelota botatzen. Zituan, hasitu da. Nagusien arteko partida, Julen Alberdik Zizurgildarrak emango dio hasiera. Hasi da norrea, eutxi bolea Ormaetxek. Atzera Julenek, errotea bilatzen. Eutxi Landak ezkerrez, eta kanpora. Bai, oso zai ezan, justu besoa sartzeo toki be, eta oso ondo jodu, gero kanpoa gultzaio, baina Julen artista hundi zenatik ikustea, akila erreboten mina hundi lehen frontioetan. Alberdinen sakea. Bolea Ormaetxe. Alberdi, atzera. Landa eskubiz. Apezetxea. Arraroa, Apezetxea akatxe egitea eta bere lehen pelotazoa goiko txapara, baina ongi gozatu ez? Bai, goiko txapa jau, uste zentimetro bat bera bazan pelotazo oso ona eta tanto izateko gore aukera hondik. Pelota berdinak egin ez, jarraituko dute urdinek. Eutxi Apezetxeak. Landa, ozatzeko pelota. Atzera. Eutxi boleaz Apezetxea. Ormaetxe. Antxon ezkerrez. Piska zabaldu. Antxardian. Landak. Eta soluzea, rebotean sartu eta tanto. Eta entzute zaio ez tako asko dakala, baina ongi gozatzen, ez? Bai, baina harri-garri da pelotan ondo jarritako pelota gaina luz eta azkar atatzen zaio. Eta errebotea jo, biti bire berotzen eoliz bezala, eta hoi meritu izugarria. Ormaetxe, erdiko sakea. Apezetxeak, ezin eraman. Eta 3-1. Bikote urdina aurretik. Bai, nik uste partiuntzako politia dela ez da, bestela oso favorito dila ustez gorrik eta aurretik urdinik asteak saltxa politia emateio. Eutxi Julenek. Landa ezkerrez. Antxon, reboteko zulotik. Ormaetxe, atzetik aurrea.
Apezitxea ezkerrez. Ea landa. Eskuinez. Golea Santxon. Ez da gozatzeko Gaunetxek. Eta askorekin. Gai arrebotera. Eutxi Antxonek. Antzera Ormaetxek. Sota manoz, zebai Ormaetxek. Gainera etorri. Ea lezamako aurrelaiak. Eutxi. Ea landa. Zeitik. Mantxe sartukoa, zatu gantxoa. Ea landa ditutik, zatu gabea. Mantxe golea, barrura. Eutxi Julenek. Ireki. Eutxi da berrik. Golea. Eman Antxonek. Berriz ere ireki. Tak. Kanpora. Ormaetxeren jokaldia. Baina ideiakin, azkenen urdina jogatzen. Bai, asko gustatu zait, aurrena beha bi pelotazo luzatu ditu, beste pare bat utzizkio landai, eta aurrene arrisko asko hartu gabe, movimentu asko sortu du. Azkenen uste du urdinen aldetik derrigorrezkoa ala Ormaetxek aurre movimentu igual asko arriskatu eta kinuki jogatzea, bestela, bueno, landa pelotazo haundi megoi, baina boster dit nantxo jarriko zaio, eta pelota asko sartuko jo. Oain, ja behin movimentu nantxo bizkat muitzen malin baue, landa pelotazo min asko zaundi indezake. Apezitxea. Ea landa, eskubiz. Pelotazo luzea. Eraman. Ireki Ormaetxek, Eutxi Julenek, Ñakua txokoan, eta kanto Ormaetxek. Eta ikusten da, ez, aurreko partidakin konparatuz, pilota honek lurrean, batez ere, ez, pixkat gehiago ateatzela, ez? Bai, behaiek pelotarik, potentzi pixkak eta gehioko pelotari die. Eta, unaiz landak jotzen emateu frontoi handiko pelota dara emateu antigo jogatzen moko pelota ez dala, baina behar jota honbarri gatatzea, hola. Mandi Ormaetxek. Eta sakez. Bost eta bi. Irutantoko aldea. Urdinentzat. Ormaetxe, sakia ateatzeko prest. Alberdik. Atzera Ormaetxek. Eutxi Apezitxeak. Landa, osatzeko pelota. Atzera, errebote zuzena. Eta Antxonek ezin. Eutxi. Da, hiru galdutako Antxonek. Bat garbia eta beste biak eramatekoak, ez, esango genuke. Eta hoxe, ez, hemen Antxonek txapela irazitunen, hoxe izan da, ez, azkenen segurtasuna eta pilota zaiak eramatia eta gaurkoan behintzat hasieran, ez, hoi falta, ez. Bai, beste atzelarin konparatuta beti dago garbi, landa pelotazo, velozia gehiago emateu, nik uste duda asko sortzeula aire jarri, bote jarri, toki izango ez, oen erreote aire jodio, eta, Antxonek bakiu seguridade da hondi emateula, baina, beti kostatzea partidua zeran, hola ritmo sartzezun kontrarioan, uste aurrene Oier Ormaetxe Julen baino bizigo hasiala, pelota azkarrago moituz, eta pixkat, uste dabiltzela, urdinen nahi duen dantza hortan, erritmo hortan, eta, partidua luzatu ala, gorri, saiatuko pixkat, pelotazo pausatuko, lan gehiago partidua, baina urdin oso forde sartu eta baina ikusteak gazteken alden, hau eseita bi, arrisko ikusiu eta jasei etorri dira. Ez du botea ona egin, Ormaetxe, baina, sakeatea du. Ea landa ezkerrez. Apezitxea. Landa eskubiz. Etorri zaio, Antxonek. Atzera. Ongi Antxonek guan. Ongi Antxon. Ea landa ezkerrez. Zuzuz gozatu. Alberdi. Txukoan. Gozatu ezker Antxori. Apezitxea. Atzera. Antxona etorri. Ea Alberdi bain. Anketa. Ongi landa. Atzera Antxonek. Arrotera bilatu den aian. Eta eutxi, Oiartzorrak. Ea Alberdi. Bizi. Eutxi Oiarrek. Atzera Alberdi, gortxe da Oier. Gantxoa berak.
Eraman, baina aukera, Zotamanoa, ezkerrez Antxonek, jokaldia, eutxi, Julenek, Antxoa ez duziz gozatu, hortxe da pesetxea, gainera, ezkerrez, kantxarria. Nagoitza bere lekura, eta atzelarien pelotea, ze, gozatu du hor Unaxek, eta eutxi Antxonek, eraman Julenek, ea Unax, atzera, Antxonek, eraman. Pareta, hortxe da Alberdi, kontrarasoan, apezetxeaz, sei eta zazpi eta bi, eta hau arratsaleko tantua, esan genezake, lauak ongi. Bai, oso ondo, nik uste Ormaetxe pelota zaie defendu ditula, Antxon da Landak bi erreote eman ditu tokik etzeunak, eta igual Juleri guztet bere maiatik pixkat ez da, tantoa oain eukidu bezain argi dominatu da normalen, tantoa bukatzeko errestasun hori euke, eta oain arte, pelota bat erdin eukidu eta bezain luze jokatzea erabaki dut, eta nik uste markagai euke atzitik jute, pixkat arriskatze hori mugatzen nahi zaiola. Zazpi eta bi, urdinak pixkanaka bidea egiten, atea du Ormaetxek. Bidea egiten eta baina joku honarekin. Ormaetxe. Ormaetxeren jokaldia, 8 eta 2. Eta bai, urdineko hain arte, bikainez, hobeto ez dakit, antigo jogatzea bat da, uste pelotazo bat ez duela, Landak eskubikin utzi, bakarren bat hola gozatu, baina beste guzti gozatu, nahi ditu tobi jarri, eta behaien erritmo nahi dira. 8 eta 2, atea du Oierrek. Eutxi Alberdik, Ipareta Ormaetxek, eta Ipareta atea zaio, eta beste egindako bat, eta esaten genuen oso favorito ikusten genitula Gorriak, eta 9 eta 2 marka joan. Bai, 9 eta 2 eta gaina markai bezpen, gainatzen. Sentsazioak, oso nagusi, Baina hor ikustea, Julenek Zotamano normalen beti gozatzen pelota oain Ormaetxei errematatzen monutzio, ez dakit partiu asko egin, pixka txispa falta no ikustea. Utzi dio, Zafer Landak, goleaz Antxonek, eutxi Julenek, jokuan, Antxonek, Antxonek eta bolta eman du Txoperena epaileak, eta Landa esaten genuen, Landa du askokin zegoela eskutatik azken aldin, eta egia esan bai Julen Alberdigatik bai esan badola eskuia nahiko larri dakala. Ez dakit atz bate bai ia puskatu badaka, orduan eza... Bai, ikustet normalen bezain atrebitu eta tanto bukatzeko da arazokin. Eta normalen, errestasun hori eukanen pelota moitzo gaur ikuste lan asko nahi emezela. Ia esan ez da guzti zongi etorri, baina azkenen antiguoko txapelketa, eta hauxe, hemen da gau Julen, eta urdinen beste tanto bat, Ormaetxek ongi jotako, baina bai zortea, beraien alde, eta 10 eta 2. Bai, baina baina arte erakustaldi handi bat, urdinen ematen veloziade izugarri nahi pelota moitzen, Landak bosten atzen iteio erabat botea eta erreboten dudu hartzau. Telebistatik behi dara edan bat izango, pelota oso bizi izango, baina antigora baino pelota biziokin askota jogatu da, gehienetan. Baina beha izugarri izan ematen da Ormaetxe oso brillante. Atzeratu Landak. Zotamano, zeuzken Antxonek. Ea bezitxe askubiz. Landa Erne. Eta gora! Unax Landa, ez dio guztiz ongi egin botea. Eta saskira datoz Gorriak. Eta berri bat atean aian. Hauek garri dakau ez dutela etxiko, ez? Ez, hauek behan ematen zuiko, eta gaina ikusi lehengo partiunen tantok azkarriteko erritmo handi da, hemen atzelariri pelota ematen zain horrekin, eta argi urdineka ez zigo deskonetatu momentu batena. 3 eta 10, hortxe da Julen Alberdi, pilota botatzen. Badoa, izurdieko aurrelaia.
sake luzea. Eta tanto. Bai, sake ona eta oendiken, bosteko raian egin du, bost erdie pasa izan da, ikuste arrisku asko hartu da, hortin mina handi etorrela igela. Nik uste igual Ormaetxe kasun bai erdiko sake horiek gehiago kurritu behar dituzkela, landak betire erreote ingurun ezkerrakin nik uste konfiantzak gehiago aukela. Eta Julenek ebaki hori eta luze erdira sakatzen eta jo. Apezitxea. Ezkerra ezin da. Antxon. Pilota eman diar dute. Pilota erra. Unatxek. Dominatzen ikuste du. Partida guztian zehar. Ongi hori hartzarra. Ormaetxe. Honek ere atzera. Ea Apezitxea hortik ateatzeko gai den. Pilota kanona. Eska gainera berri, baina moldatu da. Gozatzeko pilota Antxonek. Ormaetxe goleaz. Alberdi. Pareta, ona, Alberdi. Hortxeaka, horiaka ez, Juleneke bai, pilotaka baten olakuak ez, egiten dula. Mundiala izan da, eta Julen normalen oain ikusten bezala agresibo eixo bada, oain arte oso laniteko gogin bezala, beste faioa bilatzen bezala, baina Antxonek oingo tanton eskubitze pixke brillu gehiago ate pelota eta aukera aprotxatu. Bost eta 10, ezkerra ezkarria gantxardin Unai, Alberdi, ez gozatu gantxoa, Ormaetxe bipaleta, gainera Alberdiri ezkerra ezkarria, eutxe, keinua, Apezitxeak ezin gozatu, eta Alberdi, atzera, eska zabalduz, Ormaetxek ezin, ikusten da, hoxe ez tanto honetan, gorriak pixkat, abantai hori hartu dutela, ez? Azkenen landa pixka gehiago mugitzen, ez? Eta Antxon pixkat aurreago, ez? Denba guztina eginan ikusten bosterdin atzen. Bai, nik uste esan deuna, Julen saketik ari da mina onditen, errebote ondo atatzen, tanto direktu ezko atatzen, baina hurri oblatzea iru terdin behak Antxonek hartzeu, eta tanto ekimena oin arte hortik hartzen nahi dira. 6 eta 10, pixkanaka badatoz, atera du Alberdi, beste sake luze bat, botigo lehaz ezin, eta hoxe, mina asko egiten, sakearekin, eta bain sake zuzena. 7 eta 10. Bai, lehen esan dutenenik, Ormaetxeen aldetiken asko zabaleo jarriko nintzen, da landai, kubritu eskubira joan sakea. Txokoa di joana, oan hindu bezala, Txokoa di joana nik uste bezagain askoz konfiantza gehiokin ekarri gaula. Oain ikusi den pelota bezala errebote gertu daun pelota hori ezkerain errez egotzeu, beraz sakea eskubidea di joan hartuko nion. Apezitxea, pilota gauzona, erreboteko zulotik, eutxe, Alberdik aukera, pareta ezaio ongiatea, eta Ormaetxek urte betetze eguna du bera, baino oparia egin du, aurkari egin dio oparia, eta 8 eta 10, eta esertzea erabaki dute, eta ja sentsazioa beste batzu dira, ez? Bai, esan deuna, gorrik, behi dominatu dituenen ezintzan, gehiago zien, baina oain nik uste hainbesteko aldea egunga gorrin alde, partiu ekarri bela. Eta hori, hori urte egiteuek, dien pelotari klaseke bai, ze gorra dien, eta esan denuan, deskonexio momentu batekin partiu sartu zaizkie. Hala ere esango nuke, oain momentu honetan marka horren alde handigo emar lukela, urdinen alde ikusten nahi gehan partioen, baina hoi askotan ikustea ez, gorrik txapelketa honetan ondo jokatzeuenen ia betiro haziko gue, eta txuku jokatzeuenen askotan. Azkenen, agian gertatzeana ez, ies egin dutela urdinek, gorriek, akats larririk egin gabe ez, eta orduan boen pixkanaka lanakin, ja partiduan sartu dira. Bai, urdinek jundienen behien meritu osoa izan da. Behiek, rima hundigoa, bukatu tanto, gerrebotek, baina oain behien bajatu die, behiek erregalo batzen ditu eta hemen die bestek. Atera du Alberdi, golea Ormaetxe. Zokan luze, Alberdik aukera, gantxoa, ez du barkatu, eta tantu batera jarri dira. Eta pixkanaka, sentsazioak hartzen, eta hoxe, tanto batera.
Bai, Julene jarrerare partiu hasieratik asko aldatu da, asko erosokorra da orain eta asko zogete. Sakea berriz luze, bati balea, Txunasek. Atzerantxe, zabalduz, egutxarrera da, eta Unasek ezin eraman. Amarna. Amarna, hementxe dira. Eta bainea, urdinak nola ematen duten buelta buruz, azkenen. Bai, ustet gaur erakusten nahi dela Jule Alberti, beste hiru pelotari alde sakei mina handia dela iten. Baki nola sakatu behar den fronte honetan, eta urrengo pelotazoa oso erasokorra hartzeko, eraso egiteko pelotazoa. Eta azkenen uste dortiken ekartzen dira partidu asko. Unax, goiko txapara. Eta orai, bai hoxe, Antxone bai lauean dago, gozatzen eskubiz, eta landa deseroso. Bai, lehen pasatuenan aldrebezko, oain Antxonek dominatzeu, nik uste landan dominio meritu gehiago zoala, sakeko bentaja ipeitezulako, oain saketiken aurreneko pelotazoa oso komodo hartzeu, oain biterdi irun pelota, eta Odermaetxek aurrengo sake hartzeuneako behitu behar luke. Bolea bizia, Eutxi Antxonek, baina kanpora. Garki otatutako bolea lezamarrak eta amaikana. Ez dute partidatik jun nahi. Bai, behartzuen 10 eta 2, 10 eta 3 usta izen behar jundien. Da, oain, pelota aldatu. Nik uste pelotaten ez da hola inbeste alde, nahiko pelota antzeko ikuste ditut. Baina ea oain zeiten. Eta Odermaetxek, paletarekin. Zetxeak, gota. Bai, hori Antxon izateko erregalo handi izan da. Mabi eta maika, urdina berriro aurretik, eta psikologikoki ere partida ointxe bertan dago, ez? Azkenen lauentzat, ez? Pixka zail dago, ez? Aurpegietan ere ikuste dago, ez? Bai, esan denuna, sake hartzeanen, eta birutan doite dituzunen, ratxa hartzeko aukera handi da. Goatzen naiz oraindiken urte batzu badia, baina partidu baten aurrelari bat tanto egiten hasi izan, beste atzelarien ekatu izan da. Pelota bile beak korrika jote zan, da etzan etortzen 6 años zagatzeko gore. 5 año gote izan da ja sakeatea. Guztizun fizikamente gehiago ziela, gaina momentu honen zeudela, eta aprobetxatu nahi izan zuen. Eta hemen, abantai hori ematen zu. Odermaetxek galdu du, eskubiz, eta Amabina, marka horrean, bikote bakoitza bere pelotarekin. Gaur alare lau pelotarik uste sakatzea, ia pelota emango balu bezala, patxara jute dela. Kera du alberri. Landa geutxi, apetitxea, gozatzeko pelota. Pelota askorekin, landa ezkerrez. Antxon, atzera, eskubiz, seitik. Apetitxea, Odermaetxe sartuko da, boleak, bizi. Eutxi Antxon. Zabaldu. Eraman abezetxea. Odermaetxek, ez du gozatu, baina kanpo. Bai, baina bate jodu eta aurretik behak oso ondo moitutako tanto meritu izan da bolea ona jodu. Urrengo sotamanoa 6 aldea ekarri du Antxon, da gero gaizki jodu, baina oso zentzu asko jogatutako tanto izan da. 13 eta 12. Odermaetxek. Saken luzea, Antxonek, ez, txapara. Bai, igual Julenek hartu beharreko sakea bat zan, hain esku gindu dakin balin babil beti bagio kostatzea. Baina bai, iruditzet Julenek Antxonetzako sake txarra zala. Baina hemen ikusteko espadarrako pixkat, kentzen. Ezkerra eskuan, Antxona pezitzea. 14 eta 12. Oierren sakea. Julenek eutxi. Gozatzeko pilota. Nora, Unaiz. Eutxi Antxonek. Ea Unaiz. Bai. Baina goregi. Bi pelota eder, izan ditu eta... Bai, urrutik geratu zaio bigarren gau, eta
guri urrutik gatu eta berak mozion bezala behar manga luze horrekin gehiegi harrotu. 13-14. Hain tantoa bikote hauetan, ez daude ratxa hundirik. Eta hain gorri egite duten, sake luzea. Masek, ezin. Ez da oain tanto brillanteak ez, azken uste oparitati joa partida. Malauna. Ormaitxe animoak ematen landari. Hementxe guzti du Julen Alberdi. Kontzentratua, sake egiteko. 14. Eutxi landak. Zelariari utzi. Bizi, ezker paleta bilatuz. Alberdi, txokoan. Ormaitxe, tanto. Erki jodatutako tantoa. Eta hor, Antxonen eskuinka hori ez. Ez dio alturarik eman, baina ezker paleta bilatu nahian, da erki ez. Bai, Antxone beti hauke hemen fama, bueno asko izeula asko egartzela, baina eskubikin pelota jo behar dan une hortan ia inor baino gehiago aprobetxatzeu. Eta, horrek aurrek urtetan zuritu eman dio, gaur igual ez da brillante eskubikin, baina partidua zera baino hobeto da gauza berdin du india, atzen, Zan, idea txarra, Julen Alberdi bakiu kontraerasoan azkenen min asko egiten dula ez. Ez hori tanto izango zen hori ez zuen jasoko txapakon zaio eta suerte txarra. Julen Alberdiren lehen galdutakoa eta 15 nahi ditu. Ormaitxe. Eutxea bezetxea. Teñua. Motivatu. Ea unaxe. Zabaldu. Alberdi. Eta bain gora. 16 eta 15. Eta ikusi zaila gorriei ez daudela ez bata ez bestia, ez daude eroso. Ez, gorrik izateko erregalo asko ez da izema galdutako dituen. 6 guztira. 6 guztira eta ez dakit beste pare batea emateko igual galdu ditu eta ni uste, gorrik hemen ikusten ditun da, hemen dik aurreko partidutan ez asko bat, 2, 3 galduko dituela. Baina gaur behaiek izateko desente eta urdinek hain brillante ez dauden momentu honen bizi ematen nahi zaila. Eutxe berri. Ea landa. Zatzeko pilota, goizutarrak. Bizi. Eutxi unesek. Ea Alberdi eskubiz. Ipareta. Ormaitxek ikusi, baino ez zin. Eraman. Entxe bai. Area zailok ipareta hori. Eta 16. Bai, nik uste hau emateko modun iritsi dela, behintzat jasotzeko modun. Azken ez da frontea hundin bezala hemen pelota horiek buen egitek askotan balio du. Frontea hundin oso erresauzten bali mezu jai dago, baina hemen askotan bat gehiago jartzen barri dugu, eta nik uste emateko modun iritsi dela. 16. Berri botatzen, una islanda prest. Zau, baina ezkerrera. Eutxunasek. Presto ona. Bai, oain arte Ormaitxe Antxonen barruk aldetik jartzen da, oingon eta aurreko saken kanpo aldetik jarri zaio. Eta Julen txokoa sakatu, baina nik uste Unasek hor konfiantza gehiago aukela. Eskatu gainea, Unasek, eta ze pilota da, golea Antxonek. Ormaitxe. Enake bai, engatzeratu. Nor, pezitxea iraztea zaila izaten da. Beste bat. Eta eutxi bai. Ja. Zabaletik, eutxi Antxonek. Antxek, moztu. Atzera berrik, pixka saldo egin dago jartzarra. Bai, nik uste hor jarraitza hobezula, dominio oso zauke ben. Eutxu nahi. Ea Antxonek, uzatzeko pilota. Landa, etorri ditu. Baina bai motivatu. Alberdi. Txokoan. Entzeta, baino, moldatu da. Ea landa. Bizi. Eraman. Ormaitxe. Ezker paletea doa. Atera du Antxonek. Eta erra landarena. Hori goleaz, zen.
Eta aspaldian, ez genuna ikusten landaren dominioa, ez? Berriro Bai. tanto honetan itzuli. Meriti zuergo tantoa ez. Antxontzalako, baina aurretik beste lau boste rebote sartu ditu. Eta nik alderebez uste nuen arren, peloteo luzekotan urdini gaide nagusitzen, eta tanto azkarretan gorri. Nik uste nuen partida zerateiken gorri oso gor jarriko ziela, eta horrek behaien alde, tanto luze partio gortzek, baina ikuste gorrin takadak pelotazo gutxioko, haidela izaten tanto luzatzen betzela dominio handigoa da, bai aurren da baiatzen abiadura gehiago sartzen zaizkie, baina gorri gor daude gaurra. Bai, azkenen ematen duna da, taktikoki agian gorriak tantoak dituztela, baina jokuz ez urdinak hobeto daudela, ez? Bai, markagailu gabe ikusten nahi bagine partidu gau, nizi duraz ezagun urdinik alde handiokin irabazten nahi dela. Baina, gero Julen esakekin asmatu egin du, Oierrek iguala inbeste ez, Antxone errebote ingurun landa baino komodo gabil, baina nik azken hontan erregalatizpau urdine iruditzen zait ondo aidela dominatzen da aukera oso politi izango dituela. Hortxe da, Lezamako aurrelaria, gaur 22 urte betetzen dituna. Atera du, Eutxo Antxonek. Landa, gozatzeko pilota. Bai emanero, golea Antxon. Zera Ormaitxe. Eutxo Antxonek. Txokuan, Alberdi, Eraman, ez daukera bat, Txokuan, luze, hortxizan Alberdi, kontrarasoan ezin Julen. Eta 18 eta 6. Eta tantonetan ebai, urdinak eraman dute gidoia, ez? Bai, Ormaitxe gaurreneko oso ondo egin du, bigarren uste deskuidatu indala berritzen berta botatzen, baina, gero Julenek beha izateko erreal horrezkat harritzen dau. Guzti pelota altura eman eta aukera politia zaudela. Baina, bi tantoko aldea eta aukera politia amaikana ekarri honezela partida ematezen igual gorri Iesi gozutela. Apetetxea. Ezkerrez, autoretik, ongi jotakoa. Ezkerrez jarri. Antxon, fiskatirekik. Eskudiz. Ezker paleta abiatu. Eraman. Alberdi. Zeguzatu. Ea horrengoan, Antxon. Ezker paletera. Landa. Eraman, aukera Alberdi. Antzera. Eutxo Nasek. Ea Antxon. Erdira da, eskubiz Unax. Eutxi. Gozatzeko pilota Antxonek. Erra. Eraman. Beste bat. Eskubiz jarrikoa berriz ere. Biartzorra. Lehen sartu eta tanto. Hau bai. Gantxo itzela eta Apesetxearen domina eta ero. Erremate jarra, ez? Bai, oso ondo egin du. Ustez partidun jodun igual gantxeko bena izango dela, baina erde txokondo asko bilatu, baina zabal hori bilatzen pixak kostatzen izaio. Eta bueno, ikusiko dugu ez, baina arte mina hundina sake egin du, eta oain urdine badien gai, sake hori, abantaila hori kentzeko. Gaitxia benetako momentuetara, 17 eta 18. Azkeneko tantoetan berdintasun horrekin. Eta hortxe da Alberdi. Sakeluzea, Ormaitxe, Sotamanez. Ikuste azkeneko 3 lau tantotatik Ormaitxeen kokapen asko zegokigoa landa sakea erreotea izan hori kentzeko. Landa eskubiz. Antxon. Ongi eskubiz. Eraman. Guztiz gozatu. Ormaitxe. Hau batera eta arrimatu baina. Atzera. Oier. Ezker paletarekin. Nase eskatu. Bai atzera. Ea Antxon. Ongi. Beste aukera batu nase. Bai, leku oso txarrera doa. Eta eutxu. Hortxe berriro. Gozuetarra. Gainean. Ipareta. Txapa.
Piskat eskuan kateatu zaio, ez? Baina tanto zan, biparetu. Bai, ondo tatagoa zan ez da, gero pixkat gero txapa jodio, baina oaingo meritu Antxone izugarria ez, errebote hori ikustea zabaleko errebotea zeba zaioa, txokotik korrika etorri, buelta eman eta alarezkerra jona izan du. Pelota oso zaie sartu, eta gero, iruditzen urdineko ingon tantoa ondo jogatuela, baina gorrik hause da gorrin berez jokua. Gaur uste baino geixo da regalatu, baina hemendik aurre aldautan eta guetan ez da uste asko regalatu guen. Tanto honetan ikusi dugu zer dan Antxon, ez? Frontoietan, ez? Azken pelota horiek eramaten, da horratzetik, ez? Egiten duen lan hori. Bai, ikusi da, eskubikin errebote hori 180 barra jongo zaizu, kanpoa eta 180 barra gaina saiatuko litzak eskubikin. Eta etorri da txokotiken altzun azkarrena, gorputz osoi buelta eman, eta baki ezkerrakin, ezkerpa eta hor daukela apoiatzeko, eta oso meritu izugarria. 18, Gorriak eskatutako denbora, eta Laura, partida. Azken txampa. Ikusiko dugu, nola bazen, eskatute behaien pelota, beste pelota bat, eskatuna atera nahian, Gorriak. Bai, nik uste igual pelota bizitxoa nahiko guela, errebotea zartu alizatu zakea. Azkenen, landa jotzen pelotazoi, ez du azken porta bizigoa makalagoa izan, igual errebotea sartzeu. Orduan, Antxone aire defentzeu gehienen, eta nik uste pelota berria eta nahiko gula, sakea atzeko partea ingurua sartzen. Adera hori lehen, ezkerra ere zormaitxe. Petitxa, ongi osatua. Eltsu nasek, aukera Gorriek. Osatu gabea. Antxon. Eskinka da ederra. Naiz erroteko zulotik, eutxi. Alderdi botera. Eltsu. Unaz, tendo ezkerrez. Eraman apetitxea. Berriz ere ezkerrez. Girezi, Antxonek. Eta txarra man dute paiek. Bai, neire ala irituzut. Asko guztu ez zait ezkerrain errebote nola iteun landak, jartzea ja paretan kontra, eta pauso bat bilatzeu beti aurrea. Eta nik uste erreboten abantai asko hor sortzeula. Azkenen, erreztasun hori bauke, baina zai egongo balit, duda asko izango luke atzeko pareta, azkenen besoluzio horiekin inor baino gehiago, baina jartzea ja paretan, eta azkeneko pauso bat bilatzeu, jakinda ja neurrie hartuta dugela. Eltsu betetxa, zabaldu. Guztiz osatu, Arrenzan Alberdi, eta eraman. Teinua. Ongi Antxon eskubiz alturarekin. Eta altura gehiegi orain aurkitu duena landak. Eta hoxe. Azken esaten genuen lehen partiduan, ez? Sakiakin eta arratxa asko izaten diala, baina azkeneko tanto beten ez da arratxa handirik eta denbo hauzin berdintasun horrekin, ez? Bai, nik uste Oiaro Armaetxek asmatu dula June Albertin sakei nola pixkat aurrein. Asko zabala jartzea, eta oain errebotea sartu lehen 3 lausagoik behar hartzaitu. Aukera Armaetxek, bizi atzera, Antxon. Eraman, ez du guzatu, atzera Julenek. Eraman Unasek, hautsi Antxon. Landa. Antxon. Ezker paretea, atera du, Unasek, ezatzeko pilota. Urmaitxe, ezkerra idez, unekideki. Beste aukera bat, ezkera. Goleaz. Urmaitxek emango dio. Ezatu du. Goleaz, eraman. Aurrera da, Iñakua, Antxon iritsita. Ia, kaldia berak egin, baina txapara juntzaio. Eta txapa asko ikusten ari da partidan zen, Bai, ondo jogatu du, tanto urdinek, tanto oso ona jogatu du, Uskat Gorri defentsan ibili ditu, baina Antxon hortzeo noain ez da txapa jodulako bestela. Unaxe ondo kolokatuta zeon, baina miniko zuen pelotaka horrek. 29, desisioak urdinak. Da ustez,
Julenek eta Antxonek duen pelota berri horrekin segitzea erabaki gaula. Bai, iruditzen zait, bueno, beti izatzen zaio pelotariri, konfiantza galtzeanen, sartzea junda. Uste Unasek gehiago sufritzeula, sartzea juteanen, azkenen besoa libratzeu, eta gora juteko arrez, uste, soltatzea juteanen, gehiago kontrolatzeula, tentsio gehiago bezala jotzeula, eta pelotari asko izaten zaie, ez zimali mezu sartzea jun, Unasek aso uste tentsio soltatzea honen, hobeto, azkenen manga bakarri sartzea honen, askotan arrotu ite zaio pelota. Era mandu Alberdik, luze, Keinoa. Landa ezin gozatu, Urmaetxe. Ea Landa. Ze pilota kada latza, gure Gaurita bat zameretzi, iaia gure kamerara, nio iritsi da pilota kada hori, eta gorriek eskatute azken atxedena, 21 eta hoxe, duda tan ginean, ea ze Landa ikusiko denun, eta partida... Oso partio guna jogatzen nahi da, bueno, Saker estaten Zabalen nik uste hor sofritu dula gehiena, pelotari gehiena sofrituko zuen bezala, baina, bueno, Oier Urmaetxek hori aldatu unetik uste, ikustezan ahulgunea, nik uste Landan ahulgunea baino gehiago zala Julen Alberdi meritue, baina hori konpontzen jakin duenetiken, bueno, Gorrin dominio hori, lehenengo pelotazoa oso aukero geukitzeko hori galdu da. Paperean favorituak zian horiek, hoxe, galtzen, 19 eta 21, oraindik asko gera diteke. Bai, oraindik partiu honi, tanto bitemo 20 eta 20, Gorrik irabazta duke, baina, bueno, pelotan beti izatea meritu 22 iristenak merezigula irabaztea, baina gaur iruditzen zait joku eta mailaz urdinek, iruditzen Gorri baino partiu hobea duela. Azkenen Gorrik hori agate, ez? Hortxe jarraituko dutela, ez? Bai, baina uste, gaztek izan da nola konpondu dituen, behaiek ikusten zezken ahulgune, partiua ekarrienen eusten asmatu duen. Antea Urmaetxe, esakio soluzea, Pezetxeak, barruan da. Eutxe Alberdik, Urmaetxe, gauterdi bainatera, eta biletak garazona. Eraman Antxonek, berriz Urmaetxe. Alberdi. Antek, berriro ere Zabalea, luze. Oier. Pezetxea ezkerrez. Bain, honek iritigu. Ea Landa. Nizu. Oierrek aukera, txokoan. Julenek bizbar eta... Eutxi Oierrek. Zabalean berrizte. Oso pelota zaie, defeitu biek. Baina aukera Urmaetxerena, atzera. Ezker zota baino Pezetxea. Meritu handiko bai Julenen bipareta eta bai jaso pelotazoa. Gaintxoa Urmaetxek. Baina Pezetxeak aukera. Bera bai jokaldi egin nahian. Zugoztatu. Ezkerrez. Ireki. Nekagarria tantu benetan. Boleaz, bera. Eta... 22 eta... 19 Urmaetxe eta Landak irabazute partida dion. Bai, eta meritu oso, ez da neuztez partidutan gehiago izan die, Gorri beti biatzizkiztu ez guztituzun ahulgunek eta Sake arrestatze egon bat, eta gero, egia da 11 irutiken, 18 11 arte, behiek emadituela erreztasunek, baina erreztasun horiek endutat partidun gehiago izan die, gehiago dominatu du, Oier Urmaetxek uste oso lan honain dula, bai Sake arrestatu eta ni uste boteare Unasi asko lagundu jola, genekin Unasi eskutatu ikustu xamar da, bote atea eta lan hori indu, eta merito zukirazioa. Eta lehen partidoa nagusien mailan eta sorpresakin hasi gaz, ez du hasieran ere esan duzu, paperean ikusitako bikote hori ez, Alberdi eta Pezetxearena, eta bain txapelketa, pixka, bazakit, ikusten da talde hontan, hurrengo partida irabazi beharra dutela Alberdik eta Pezetxeak, eta tensio puntu horrek, Bai, behaien alde zaraik eta 19 galduta, normalen beste gertzain partidu irazten maue aurre izango hiela. Azkenen,
Tante horiei garrantzi eman die, urrengo 19 bere irabazten bague, seguru barrun, eta irabazten bague ere, ia seguru. Orduan, bueno, gaur galdu indue, baina jendek ez dezela pentsau, pareja honek, ja honenak eman ditunik. Ona amaiera, partión amaiera, eta bain elkarrizketekin hasiko geha, así que, bueno, Jon, plazerra izan da, onduan, ez da, atxalde politia pasa edo, sorpresakin gaina, porque ez genuen espero emaitza hau, urdinen aldetik, eta partidu, eharra jokatuta, garaipena, eharra behintzat. Bai, azken esan dugu Ormaetxe behagin beharko jola bere hori opari eta indio, ezta? Da, bai, nire oso guztu hor naiz, oso atxalde gara pasau eta hurrengo arte. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko. Bueno, Oier, zorionak, 22 urte gaur, eta bai zorionak partidagatik. Bai, eskerrik asko. Bueno, ondo hasi zeate, nik uste egia esan partida eharra jokatu ez duela, bai favoritoa zian, papel gainean behaiek, eta zuek egia esan oso ondo hasi, gero bai pixka behaiek etorri dira, eta jakin izan duzue, partidutik ez ateatzen, Bai, lehengotan oso ondo ibil gara bai unaztani, pelota atxean oso errez emoten unaz, eta bani aurran saiatu inez geuz ekiten, eta urten inaztez, Gero bigarren zatieko eurek gehiago jokatu abie, guk nire ustez faio nahiko txoin doguz, baina, bueno, aguantein dugu hor, eta bintxete gustora. Ikusi dugu, azkenean zuek joku oso narekin alde egin dezuela, eta gero igual alberdik sakeakin, pixkatu ona botatzen sakea bai asmatula, eta abantaia tantoan zehar horrekin lortu dutela, baina gero bai zu pixkatu honeago etorri zea, eta hoi bai ekidin dezu, ez? Bai, ikusi indot sake gazminasko egiten egon dala zabalean txatarata, eta apurubete ekiditu egin izen gure izen dotori, bai lehangotan kostin dazte nago ditute lehango aldi da menogetea, eta kostin dazte lehangotan, bai, bueno, behintxete bukarako apurubete ipini inez, eta lortu indugu goita biletxea. Bueno, lehenengo aldia urtebetetze eguna eta garaipena, eharra, ez? Bai, ez, gehiago ezin da eskatu. Urtebetetxea eta garaipena hemen antibun, eta oso posik egindako partidu gaitik, eta unaz egaz batera, puntu lortxarren. Alko da ospatu edo partidon bat dago bihar, o... Ez, bihar libre orduen geur tranquil-tranquil etxera, eta zuzi hartuko gu. Garki, zorionako. Eskerrik asko. Bueno, Unax, zorionak, eta, bueno, ikusten genuen, ezakit ez, duda pixka batekin geuden, ea nola etorriko zean, urte zaila bai dara mazu eskuekin eta iritsi zea, eta, bueno, iasan partidu oso ona, ez? Bai, zuzentu ez dela eskudatik pixat dudak intorrinaz, baina, bueno, ondo. Hasieran ondo sartuko partidua, hor tartia irekiko hasieran, eta nik uste geho horretik irabazigula. Geho behaiek asko ez dutu gute, eta bai, hasieran sensazioarekin hasika, gozatzen, gai erta baini, eta geho pixat partiduak arute bestiak, eta geho gara jonda partidua. Eskuak ondo, ez? Bai, nahiko ondo, bai. Bai, ikusi dugu, hor pixkat eskubia ez, soinua itezu, tako asko dakazula ez, baina, bueno, egasan gozamena ez, ze pilotaka latzak jo dituzun. Bai, noiz, tokatzen eskubientako esentekin, eta plof soinua entzengoa, baina, bai, hasieran goztatu bastante, horrekin guztua, distantziak eta hasieran ondo, geho kostoro distantzia gartzia eta goztatura horrekin gutxi egin dut bukaran, baina, bueno, orokorri, puntua atata guztua. Bai, egia esan, frontoi hau, agia
agian jozaientzat, zu bezalako jozaientzat, ez da, baina zu egia esan hemen aurreko urten ebai txapeldun ateata, eta gaur ikusten da, ebai, frontoi honetan oso ondo jokatzen zula, ez? Bai, ze gustu, biltzen hemen, Ego, zuzantu bezala, jokatzaientzako eta igual ez da, frontoia buena, altura gutxi, frontoia beha txikila, pelotak ez da oso bizila, bila bueno, oso gustu biltzen az, eta, hemeneko horra hola segitzen. Bai, hortxe onda ez, tarte hori, esan dezun bezala junintzeate, behaiek bai etorri dira, eta bai buruz sendo, ez? Azkenen, denpa guztien, erratxa gabe partidua iaia berdinduta denpa guztien, eta hor burua sendo, ez? Azkenen, akatxelarririk ez dituzu egin, eta azkenean partidera, hasi, ez? Hoi da, bai, hor olakotan santzuna buruz aguantatu behar da, eta eutxin dugu, beheke ondo sartu ja partiduan geho, guk eutxin dugu, eta hoxe, olakotan eoskorkeriz, eta gaur intzatategu partidua. Bueno, nahi, eskerrik asko, eta zorionak. Hala, eskerrik asko. Bueno, hauxe entzutuzue protagonisten hitzak, bai, Oier Ormaetxe 22 urte egin ditula gaur, eta Unaxilan da, eta 22 eta 19 irabazi dute, eta bueno, gaurkoak bukatu ditugu hemen Antibon, eta bihar zazpiretan ebai partida bikainak izango ditugu, eta esperoan izango zaituztego. Bihar arte, aio!